Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong. Segui, Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Amnesia. Aizu, Donkey Kong, ikusi nahi alduzu. Didi, ondo altzaude! Esan zerbait, txikito! Esan zerbait! Zer da banana mailatua baino itxusiagoa. Ipurdi mailatua. Zozara zo, laguna, ederki engainatu nauzu. Ederra sartu dizut. Bai, ederra, bai. Hobe izango dut banana azalak jasotzea ez beharren bat gertatu aurretik. Ai, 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 ai! Eutxi hor kankailu banuata! Donkey Kong ondo zaude? Esan zerbait munduko lagunik onena! Esan zerbait! Oh. Nor zara zu? Nor nahi zen? Didi, munduko lagunik onena, gogoratzen? Didi? Orain zuk sartu nahi didazun iriziria. Donkey Kong? Donkey Kong? Arrenopola putoloak! Donkey Kong oroimenak aldu duzu! Cranky! Cranky? Hori da nire izena? Ez! Berdin dio! Ez mugitu hemendik ni itzuli arte! Arazo larria daukazu! Berak daukal arazoa iruditzen zain niri. Donkey Kong honekin! Arauren bat aldako, senargaiek beti berandu iritsi behartutela dioena. Ba oraingo honetan ez diot onartuko, barkatu kandia ahaztu egin zaita itzakiarik. Tximino kankailu horrek ez du usteko, baina hau ez da honela geratuko. Berago zulatzen badugu, uarte ondoratuko dugu. Bai, ziurra alzaude, hemen lurperatu genuela altxorra, eskarbi kapitaina jauna. Bai, isaz markatuta dago, hementxe bai, seguru nago. Nire itxas txakurzi taldenaren ospea egingo nuke, lepoa egingo nuke. Baina ala ere, begiratu nahi baduzu, araxeago. Zergatik lurperatzen dugu altxorra, kapitaina? Zergatik lurperatzen dugun altxorra. Zergatik lurperatzen dugun altxorra! Katlas, esan Krokoberde jaunari zergatik lurperatzen dugun altxorra! Piraten eskuliburuko 4. paragrafoko 3. atalaren arabera, bidegabeki erdietxitako altxor guztiak sistematikoki lurperatu egin behar dira, jauna. Hor daukazu zure erantzuna, Krokoberde muki berde jauna. Eta ez dut beste hitzik nahi. Baina bi aldiz zulatu behar dugu horrela. Ezkoz beteta aldauzkazu belarriak ala! Barkaidazue, jaunak! Ea zuek laguntzen didazuen, ez dakit nor naizen. Zuri lagundu lehenago sartuko dizut? Ez dakizula nor zaren. Hala da, kolpea hartu dut buruan eta orain ez dakit nor naizen. Zuzara, Donkey Kroko! Bai, Donkey Kroko! Nire urrengoa zara. Zer? Ni nahi zure urrengo? Segurazki gogoratuko zara, Krokoberde jaunaz, eta nire bigarren ofizialaz, Katlas. Donkey Kroko? Pirata naiz?
Eta buruz erori dela esan duzu? Bai! Eskerrak, bestela min hartzezakeen. Oh, zer egin behar dugu, Cranky? Batek daki nora joan den. Aurkitu Funky, erabili bere gazkina airez bilatzeko. Ideia ona. Hobedu honek Donkey Kongen amarrua ez izatea, sortizkidan hogei bananak barkatzeko. Edo inoz ahaztuko ez duen irakaspena emango diot. Horixe bai ez dudala gogoratzen. Krokodiloa naizela? Ziur zaude naizela tximino mota bat? Oh, krokodiloetan krokodiloena zara, Donkey Kroko. Ikusi zer horrek. Ikusi zeu! Ispilua ez da bilgezurretan! Pirata zara ez da mozorroa! Arpilatzeko bizi zara izutzeko! Zure isla da pirata ospetsuarena sinetxi bai! Ispilua ez da bilgezurretan! Lausoki, zuaitz gogoratzen naiz, orain pirata bat dut aurrean, azaldikatsua begizorrotzak. Isladak pirata ospetsua erakusten dit sinetxi, ispilua ez dabil gezurretan. Isladak pirata ospetsua erakusten dit sinetxi, ispilua ez dabil gezurretan, ez dabil gezurretan. Bai, Donkey Kroko, piratakeriak egiteko prest? Bai, sudurrak moztu, lepoak ebaki, atzera nire espaterekin bertan erdibitzea nahi espaduzu. Bai, pirata zitalak zilarra hartzen du. Erdipurdiko piratak berri zurrea, baina zu bezalako piratak, makurretan makurrenak eta gaiztoetan gaiztoenak, sari bakarra merezi du. Kristalezko kokoa. Zazpi itxasoena almena gortetzen duen arribitxia. Bai, sudurrak moztu, lepoak ebaki! Eta, ba aldakizue non aurkituko dudan delako kokoa. Egin mapa bat. Bere arrasturik bai, Didit? Ez, Funky! Itxaron, zerbait ikusi dut, ez piratak! Egurrezko hankaduna eta begi bakarrak berriro? Crankiri esan behar diogu, Donkey Kong galduta dabilela kristalezko kokoa arriskuan dago! Ados, txanda takitxo! Nire bananazko lepoko gogokoena desagertu eginda, eta lapurrak zera utzi du. Au! Borra desagertu! Ediren borra desagertu! Lapurrak utzi! Lapurrak utzi mokadua! Bere tronua lapurtu du krokopuzerregea. Donkey Kongek lapurtu du bere tronua. Ikusi dut neronek ere klump generala. Baina jakin nahi dudana da. Zergatik? Piratak, Bai, piratak! Garezur eta bernezur gurutzatu zaleak! Eta ez dago Donkey Kongen arrastorik! Nork babestuko du kristalezko kokoa? Ongi! Hemen ondatorren Donkey Kong! Kokoa niretzat! Begian, adabakia zera man? Donkey Kroko naiz! Donkey Kong kankailuak pirata dela uste du! Eta kristalezko kokoa ostu digu muturren aurrean! Zer egin behar dugu orain? Pirata lan bikaina egin duzu, Donkey Kong, Donkey Kroko. Bai!
Ongi, zer dator orain, mutilok? Paragrafo laugarreneko hirugarren atala eskarbi kapitaina jauna. Oparia bildu. Lurperatu, sokormazo tontolapiko kaikua! Piratak gara eta hau altxorra! Beraz, lurperatu egingo dugu altxorra! Hau izan ezik, noski. Orain ulertzen dut. Hau da Don Kikonek nire tronua lapurtzearen arrazoia. Aurkia nahi zuelako? Ez, eltxoburu inozoa. Arrazoiren bategatik, Don Kikonek uste du pirata dela, eta itxatxita ez dagoen guztia lapurtzen ari da. Behar bada, burbuina jan diote. Alferrik ibiliko lirateke zurekin, ez daukazu eta... Edota zera egin dute, hipnotizatu. Berdin dio horrek, orain axola duena da, nola balia dezakedan aukera hau, kristalesko kokoa nire atzaparretan edukitzeko. Ona hemen, oroimen galera. Honela dio, berriki galdu bada oroimena, berreskura daiteke. Nola, Cranky? Hori da, bai! Zer? Eta zuloak egitera bidaltzen badugu pasaportea eman aurretik? Bai, baina ezin dut gehiago jasan tximino zikin hau nire itxasontzian. Ze asola dizu horrek zuri, mapari eutxi baino ez duzu egiten, eta gu berri zulatu eta zulatu. Zer esan nahi duzu horrekin bigarren ofiziala? Aizu, Donki Kroko, beste mesede bat eskatu nahi dizut. Arrapakin gehiago, kapitaina? Ez, nahi dudana da, lehorrera joan eta itxastximino zital bat arrapatzea. Izena du Donkey Kong. Bai, kapitaina! Zoa zakudo, bizkor! Harta burua bere burua rapatzera doa! Don Kikonek istripua izan duela, baina ondo aldako, Cranky. Kolpe hartu du buruan, oroimena galdu du, pirata dela uste du, kristalesko kokoa lapurtu du, eta orain ezin dugu aurkitu. Nire liburuaren arabera, itxaropen bakarra daukagu. Nik beste kolpe bat ematea nahi duzu? Horrekin oroimena berreskuratuko balu, neronek emango nioke. Gustura gainera, tamalez ez da hain erratza. Hobe nuen, kapitainari mapa edo antzeko zerbait eskatu banio. Non de montre ibili zara? Beste norbaitekin nahazten nauzu. Donkey Kroko naiz, pirata! Eta Donkey Kong tximinoaren... bila nabil. Etxara, Donkey Kroko. Naizela? Ez, zu zara, Donkey Putz. Ondo entzun, esatera noan da. Ez duzu ikusten argi dagoena. Maila goreneko espeziekoa, krokodilo gorenekoa. Zure atzamarrak nire familiakoak dira. Gutarikoa, zitala eta berdea. Gutarikoa zara, krokodilo hankaioko. Rock and rolla, dugu dantzatuko. Bai, hori egia bada. Anoiak gara, kolore bera daukagu. Eta ginak, eta eskatak. Bistan dago, familiakoa garela. Zuetarikoa, talde berekoa, zuetarikoa. Talde berekoa, zuetarikoa. Talde berekoa, zuetarikoa. Aspalditxoan ez duzu niretzako lanik egin, Donkey Boots. Zuk alaba diozu? Ala beharrez ez duzu baiakingo non eskura dezakezun zera. Kristalesko koko bat, ala? Bai, badakin non dagoen bat. Banekien bai jakingo zenuela.
Ea konbentzitzen duzun txikito! Beste urratxik eman aurretik, saia zaitez gogoratzen bi okupeletan sartu gintuzteneko ura. Ongi azkar ustekoak, ea nola ateratzen zareten honetatik. Oska gaitzazu eskerri! Bai, askatuko zaituztet! Benetan? Marrazoz betetako toki bat aurkitu bezain laster! Eta orain, donkikonez libratu naizenez, nau ezerk geldituko! Nik izan ezik, muturrandia! Donkikon! Zerbait garrantzitsua eten dut? Atzeman zazuele horreko marinel parea! Laguntza pixka bat hartuko nuke! Geldiar! Lagundu! Zer esan duzu? Banana sarta! Gogoratzen duzu? Sentitzen dut, ez, eta orain asola espadizue. Saia zaitez gogoratzen inkadinkadu tenpluan ibili zenituen hankat joko eta dantzak. Nire irudipena da, la zoru estu xamarra da. Ez zaitez ezkorra izan, Donkey Kong! Bai, gainera tximinoak gara, hau guretzako errepidea da. Ongi da, banoa. Danborotz pixka bat mesedez! Abisatu zerbait, ikusten baduzue. Donkey Kong makurtu! Ez gelditu, segi aurrera! Utzi gorputzari burulan egiten! Banana sarta! Ez ba, ez dut gogoratzen. Egon behar du gogoratzen duzun zerbait, Donkey Kroko pirata etzarela konbentzituko zaituena. Ez, horixe naizela Donkey Kroko pirata. Donkey Putz naiz! Donkey Putz? Presa dut, kristalezko kokoaren bilanoa krokoputzi emateko. Aritu kerregoa da hau! Geldi hortxe bertan! Ara, hau ere bai. Aizu, aitona. Naizena naizela zuk esan aurretik, neronek esango dizut nor naizen. Donkey Putz naiz. Donkey Putz? Arraioa, ez da bat ere erraza izango. Artilleria astun atera beharko dut. Laguntzarik behar duzu, aitona? Lehen bezain azkarra jarraitzen du. Niri ez aitona deitu eta entzun ondo. Zu Donkey Kong zara, eta gogorazazu honako hau. Salbana zazue! Gureak egin du! Banana sarta! Ui! Azkena barre egiten duenak? Azkena egiten du barre! Tximino motorzekina! Donkey Kong, Tori! Ez! Donkey Kong! Babuino bizar urdinaren madarikazioa itzulikatzea oso erraza da. Irakurri hitz hauek eta ikusiko duzu zure uartea nola ez dagoen madarikatuta. Ihu! Donkey Kong, eskerrak zuri! Banekien gogoraraziko nizula. Zu zara Donkey Putz! Oh, ongi da, utzi, uste nuen lortuko nuela, baina liburuak dioen bezala. Ezerk lortzekotan, honako honek. Kaixo, Donkey Kong. Oroitzen zara nitaz? Ziur gogoratzen duzula zure pasteltxoa. Ze pasteltxo eta tartatxo gero? Nor zarazu? Zer? Ni Donkey Putz naiz. Eta zu? Alferrik da. Zure pasteltxoa naiz kankailu. El txopuru
Artaburua! Oh! Arraioa, zer gertatu da? Zerekin jo nauzu, Cranky? Nik ez zaitute zerrekin jo, zokor... Itxaron pixka bat, nola ditu diozu, Cranky? Noski ba, Candy. Beste zerbait ere bururatu zait, baina... Zu aurrean zaude. Zeri begiratzen diozue? Enauzuela ezagutzen ematen du. Donkey Kong naiz, zure senargaia, Candy. Itzuli da bere honena! Lekoa da! Maite zaitu Donkey Kong! Ia! Zertan ibili naiz? Ez daukagu astirik. Pirata hoiei kristalesko kokoak kendu behar diezu. Piratak? Ez dutu plan bat daukat. Eutxi neure burua marrazo eta la bota baino lehen! Krokoputs izeneko musken erregea onantza dator gu inguratzeko asmoarekin, bere krokodilo hiltzaile armadarekin! Jasoa ingura! Goazen ziztuan! Eskutatu berandu egi baino lehen! Nik ordeko dut altxorra! Lasai, isaz markatu dut lekua! Hemen dira! Askatu, txikota! Krokoputz erregea! Krokoputz erregea! Donkey Kong? Esan nahi dut Donkey Putz. Itzuli zara? Non daukazu kristalesko kokoa? Eskutatu egin dut! Pirataz josita daude bazterrak! Leku eskutuan dago! Isaz markatu dut! Bai horixe! Haze poza ematen duen kristalezko kokoa berreskuratu izanak! Ez daukazu bibider esan beharrik. Bai horixe! Haze poza ematen duen kristalezko... Pentsatzea ere Donkey Kongek banana azalak bildu ez dituelako hasi dela dena? Ikasi dut ikasgaia, Didi! Aurrerantzean dagokien lekuan utziko ditut nire banana azalak! Eta zein da leku hori? Skarbi, pirata atxitua lakoa. Eta zu arroputz inozoa! Nirea da! Nyam, nyam, nyam.